gaur asteazken adi. Piroteknia, Peña Roja, Castellotik datorren piroteknia. Eta familiako enpresa bat tradizio luzea daukana, tradizio eta berrikuntza uztartzen dituena, adi. 2 aldiz irabazi dute Urrezko Maskorra Donostian. 2 aldiz Zilarrezko Maskorra hemen Donostian. Eta brontzaskoa bebai. Adi jarraitu beharko dugu. Txapeldunak izaten ja ohituta daude Donostian. Zer egingo dute? Inorez mugitu, deitu, zuak ikusi behar ditugu. Bueno, guk ja dagoeneko irabazi dugu zeren aurten fitxatu ditugun reportariak topak dira. Eta hortxe agertuko dira, Eleder. Gainera, zu etorri zara, bai, kontzertu usainarekin etorri zara, Eleder, Gabon. Gabon bai, kontzertu usainarekin goitik bera, eta hemen ondaltzan ere kontzertu usaina baino nik uste zuen usaina dagoela, ja jendea, pixkanaka esertzen ari da, eta bai, kontzertuan atzo, oraindik indarrarekin, eta askoz gehiago ere zuei gehiago erakusteko. Oso ondo. Kontzertu ikaragarriak jendetza mugitzen eta egunean zehar ze gertatzen den, besteak beste bere begiak izango dira gureak. Sandra, Gabon! Gabon ekipo, guk egun gastronomikoa izan dugu gaur, Amaratik ibili gara txipiroiak probatzen, esan behar dizuet maila altua topatu dugula eta beteta atera garela hortik, baina sentitzen dut, baina ez dizuet ezer ekarri. Taper bat eraman urrengoan, Sandra. Niri gustatu asko, txipiroiak. Txipiroiak, tintan, saltzan. Edo zelan, tinta baltzan bai. Eta Donosteko alkateari gustatzen zaizkio? Seguru Donosteko alkate jauna, Gabon, eneko goia. Gabon. Txipiroi txalea? Ikaragarri gustatzen zaizketa, gainera Sandrarekin deiaketan egon du naiz gaur. Bai! Eta aukera izan dut baten bat probatzeko eta egia esan ederrak zauden. Bueno, tira ederra ere, hemen daukagun festagiroa eta ohitura denez, dagoeneko erdialdean, Ekuadorrean esaten dena egiten den balorazioa egin duzu. Normaltasuna eta oso positiboa. Datuek hori erakusten dute. Erabat, nik uste dut ikusten dugun giroa aparta da, darun batetik jai giroa dago, eta jendea divertitzeko gogoarekin hortarako dira jai batzuk. Eta ez dugu izan arazo darririk, eta hori ere berri ona izaten da. Horredakoetan, espero dezagun, hemendik igandera bitartean, horre da izaten jarraitzea. Gaur egun ederra izaten duzu, udaletxeko areto nagusian, luntxean eta giro osonean, hainbat jende biltzen zarete eta udaletxetik eskerron hori bebai, ezta? Jaiak jende askoren lanaren emaitza direlako. Dudari gabe, nik uste jai hauek gauza polit bat badima daukate da, deda zuzen ere, asko laguntzen gaituzte da antolatzen. Hori horregatik izango ezpaditz, egian ez duke mereziko, baina egia esan, asko eta asko dira laguntzen gaituztenak, elkarte asko, auzoetako elkarteak eta bar, eta horiei eskerrona ematea, nik uste beharrezkoa da, ez? Eta gaur aparta izan da, udaletxean izan dugun giroa, inoiz baino jende gehiago, esan beharra dago, eta oso giro polita eta batez ere batasuna. Hau da, nik uste jai batek batu egiten gaitu eda, ez? Zalantza barik. Eta hori izan da gaur ikusi duguna. Bueno, polita, benetan, lehenengo egunean, zurekin egoteko aukera izan nuen, eta aurtengo berrikuntzen artean, deszentralizazio prozesu bat zabaltzea zen, edo alegin hori egin duzuela, esan nahi dut. Ia 400 ekitaldi, eta batzuk behintzat, zentrotik edo erdigunetik kanpora, beste hiriak dituen beste gunetara eramatea pentsatu zenuten. Ze moduz atera da hori? Oso ondo. Gaur esan dudan bezala, ez? Adibidez, Amara Berrin izan naiz txipiroi deiaketa horretan, giro aparta zegoen, eta gero badaki, nire semea dabaren batan ibili dadako, antiguan zebiltza da burua handiak eta erraldoiak, eta nire giro aparta zegoen. Ni uste, funtzionatzen duela horrek, batzutan kosta egiten zaigu, Donostiarrak eradako beti erdigunera etortzeko oso zadeak, baina auzoetan ere izugarrizko giroa daukagu. Eta bide horretatik jarraitzeko asmoa. Bai, dudari gabe. Amara Berri, abuztoa aipatuta bainera, kainoikadan izan zenituzten, apurtxo eta omentzeko alegin eginda Gipuzkoako elikagaien bankua, hiritarrak bada hiltzalako, hiri hobea egiten bebai, eta jaia bada horretarako, ez da, danok alkor ikusgarritasun hori emon talde guztiei, eta azkenien danok osatu behar dugu. Dudari gabe, azkenean Donostia dan bezalakoa da, Donostiarrek modu ezberdinetan egiten dutedako, egiten degudako, ez? Eta hori da podikena azkenean. Donostiak daukan gauza podikena ez da badia, da bere jendea. Eta hori gaur ere aitortu nahi izan dugu. Gauza asko komenta ditzakegu, aurtengo aste nagusian nabaritu ditugunak, batez ere temperatura altuak, oso altuak izan ditugulako. Gaur esan behar dugu, zuzenan hitz egiten ari gara hemendik. Giro mundiala dago. Ederra dago. Bai. Gaur bai, atzo eukin induzuen hemen arratzadeko 6:30etan. Karpari gabe. Bai, aizeti esartu za. Da izugarrizko beroa pasatu bendo, baina bueno.
aguantatu daike, udaran gaude eta udaran beroa egitea ere norma da izaten. Askotan esaten dugu, alkate, ze erantzunkizun daukan hau guztia antolatzeak. Hiritarrok behar dugu. Bisitan gatozenak hiri eder honetara, behar dugu ondo pasatu eta jendearekin egon eta jiji jaja ibili. Baina ze erantzunkizun duen arduradun moduan, zema jende dagoen lanien esaten gabiltzena. Zu artifizialak ikusten gabiltz, esate baterako gu gauero, 700.000 lagun batuko dira aste osoan ekitaldi hau jarraitzen, sekulako erantzukizuna da, eta oso ondo doa, ez da ezer gertatu momentuz. Eta ikusten ez den dana. Hemen jende asko dago hau posible izan dadin, Donostia festatik hasi, udaltzainak, ertzaintza, suhiltzaileak, emergentzietakoak, garbiketakoak, bolondrezak ere bai, jende pila dago hau dana ondo atera dadin, ez? Eta hori ere, eskertu eta aitortu beharreko gauza izaten da, bikain ateratzen dadako. Guk disfrutatu egiten dugu, hori gehiegi ikusi gabe, baina hori atzean egotea oso importantzia da. Orduan, eta hau badakizu zergatik galdetzen dizudan, su artifizialik gabe ez duzu imaginatzen Donostiako aste nagusi bat? Ba, egia esatean nahi badin badezu, ez. Hau da, San Sebastian eguna danborradari gabe pentsatzea, gertatu daiteke da pentsatzea bezala. Mundiala da ikuskizuna, oso zali gara eta baitu zen lekutan gauzen beti esaten duguna. Aipatzekoa eta badaukagu zortea guk Euskal Herriko hiriburuetatik ibiltzeko lanien badabe, baina gero badakizu lanetik beti, turismo apur bat egiten da lekuetatik. Sartzen gara lekuetan. Iruñean alkatearekin komentatzen genuen Gasteizen bebai eta Donostian alkate jaunarekin esan zelan egindan azken urtietan emakumeok ere festan sartzeko, emakumeek ere lasai kaleak hartzeko ikusgarritasuna izateko eta benetan nabaritzen dugun gauza bat da. Ba, posten nahizuk hori esateaz. Nik uste gizarte bezala daukagun erronka haundiena eta poditena, segurazki hori dela, ez? Nik uste pauso haundiak eman direla bide horretan, falta zaigu oraindik, ez? Baina etorkizunari begira, hori da, ilusia handia sortzen duen erronko egitako bat. Bada oinarrizko gaietako bat, jaiak hasi aurretik eta esaten duzuena, errespetuz, sartzen gara gizona eta emakumeen harremanak zalantza barik, puntu moreak ere badaude, eta momentuz oso ondo, dana? Momentuz ondo goaz, ez dugu guardia jetxi behar, nik uste dut horrela bukatu behar dugu da, baina egia da, gaur daño behintzat, alakorik ez dugu da ikusi behar izan. Edo behintzat, zadaketarik ez dugu izan, ez? Orduan, bukatu dezagun horreda, baina ez dezagun guardia jetxe. Bueno, hemendik nora, alkate jauna? Ba, hemendik zuak ikustera, lagunak hor dauzkatzai. Eta? Guia edadekoak, eta ez da, aguantatzen dugun arte, hemen ibiliko. Seme alabek hor egiten dute, gaueko. Seme alabek ez da ginen daude. Gaueko zurroa egiten dute, Gaur hori, eta amaitu bitarte zer, zein da plana? Aste nagusiari dagokionez, eta nola gonbidatuko ditugu etxekoak etortzen Donostira? Aste nagusia jaierako gunea da, Donostia hiri irekia da, eta guztiak dira ongi etorriak, ondo pasatzera eta disfrutatzera, ez? Errespetuz baldin bada, eta beraz, hurbildu nahi duena, hurbildu dadila eta etorri dadila gurekin gozatzen. Ongi etorriak izango dira. Eskerrik asko! Eskerrik asko, alkate jauna! Eskerrik asko, gurekin izateagatik. Bueno, oain zer? Gaztiek eskerrak dauzen, bestak beste kontzertuak betetzen. Gaur sekulako kontzertuak, flamenkan Bengo eta Merina Gris, eta Janus Lester dako zagoezen. Janus Lester! Bueno, atzo dupla eta J. Martina izan ziren, ikaragarria segiro egiten den. Nor dagoen bertan guztia jasotzen, hori gaueko kontuak, gero urrengo gaubien, orain be, bertan daukagulako lanien. Eleder, lan bakarrik eitxazu? Iaski, bai, ondartzatik eta gaur dugu lan egiteko asko hemen inguruan egon naizelako haiekin hitz egiten orain aurkeztuko dizuet benetan euskaraz ikasten ari diren hainbeste pertsona, baina lehenengo ezagutuko ditugu, lehenengo eta baina ikari, kaixo, Gabon? Gabon. Bueno, zuek Loyola etxea elkartea zarete, zertan atorri zarete gaur hemen? Hone etorri geha suak ikustea, lehenengo afaldu deu kultura ezberdinetako janak probatuz eta bar, eta orain suak disfrutatzea pixkat. Ekintza izugarriaz, eta suak ikustea? Bai. Haiek gustatzen zaie? Asko. Egie da behek disfrutatu zituztela bertako ekintza pilo bat, eta festak dia bertako parte bat, ez? Eta ekintza ezberdinak ite ditugu urtean zehar, baina aste nagusia dela eta aprobetxatuz, haure berezti beraientzat.
Komentatu jazu euskaraz ikasten ari direla ere. Bai, eskolan dabiltza eta aidia pixkanaka ikasten euskaraz. Bueno, baina ikusiko duzu pixkat. Proban jarriko dugu? Noski. Venga, vamos proban jartzera, ea ba. Kaixo, ni da naiz, 11 urte ditut, ni Marrokokoa naiz eta Donostia bizi naiz. Oso ongi, ederki. Ni Zindiz naiz, 12 urte ditut eta Mongoliakoa naiz eta Donostian bizi gara. Oso ongi. Nik Zundi naiz, 11 urte ditut eta Mongoliakoa naiz, Donostian bizi naiz. Oso ongi, azkenengoa. Kaixo, ni Samer naiz, ni Tolosa bizi naiz, ni 14 urte ditu. Oso ongi duzu, Bai, hemen ederki ikasten ari zarete. Bukatzeko, festan ibili zarete ere, hori utziko dugu gerorako edo? Bai, hori gerorako utziko dugu, orain bertan haiek gazteagoak dira, baina gero jongo gea gazteagoekin eta kontzertura, bai, hori da plana momentuz. Oso ongi. Gero horrea. Horra, ez da? Plana jarraituko du plana. Bai, jarraituko du. Nik ere atzo ikusi nituen kontzertuak eta ibili nintzen, J. Martina eta duplarekin, beraz hause da ikusi genuena. Aste nagusiko laugarren eguna, Saguesen kontzertuak eta gaur J. Martina eta duplaren txanda da, jendez inguratuta gaude, pila bat jende hurbildu da, hause da, jai giroa. Zer modu zaudete? Oso ondo. Oso ondo bakarri? Primera. Nori beste gauza bat, da. Duplaren kontzertu da itxoiten. Zer demontre egiten duzu hemen eseriten? Bueno! Orain pixkat eta gero duplarekin ja altxatuko gara eta dantzat. Gaur egun pasatorri gara, zuek ikusi ditugu eta bain dupla ikustera, kontzertu ikustera. Eserita ikusi zaitut, momentuz igual erreserban edo? Ba, baindiken erreserban, baina kontzertu aztekin hasiko gara pixkat mugitzen. J. Martina edo dupla, zein gehiago? Nik dupla. Gauden batalla. Hemen ez da bai dago, Bai, ni dupla. Dupla? J. Martina. Hiru abesti, J. Martina, zure gustokoak. Mundu zahar, amore eta mundu zahar, edolako zehaz uste. Pasa palabra. Pasa palabra, baina hori abesti badala. Ez. Fandango nasti. Dantza gaua. Dantza gaua? Dantza gaua temazo bat da, betidanikoak. Ronkola ere bai hola baladita, ondo. Zure dantza esango dugu ezkutua. I, venga! Aiatu da gaua itzali argik. Venga, dana Donostiko Aste Nagusia. Ora Donostiako Aste Nagusia! Ora Donostiako Aste Nagusia. Dan, gaua. Euskal jaien egitaraua. 12 jotzear eta zuzeneko irudia horixe Donostian zu artifizialak berehala hasiko zaizkigu, baina aurretik beste lagun askorekin egoteko tartea behartuko. Bai, eta hemen dauzkagu, ja dagoeneko Javi Rivero, Clara Mendizabal, Gabon bioi, kaixo. Kaixo. Javi, lanetik zatozela edo oporretatik edo... Oporre pasa berri. Baina lanen hasita ja, azte betetxo lanen bai. Lanean eta egongo zara, ja dagoeneko, nik uste dut Euskal Herri osoak badakiela ja da, zera, hemen alde zaharrean, Donostiako alde zaharrean, toki berria zabaldu dutela, bertakoteka izenekoa. Bai, ekarri gure Tolosako kontzeptu txikioi, betiko gure filosofia jarraituz bertako produktua, Donostiko alde zaharren, trebatzeko gogoz, probatzeko, eta oso kontentu. Taska berreskuratu nahi du, bai. Hasinanen gu haman sorrera taska batzan, pintxo jatetxe taberna txiki bat. Iztakera hoi, bilakera bat izan du zeinetan guen jatetxe gastronomiko bihurtu gehan, baina berreskuratu nahi dugu gure izana, izan dan gure jaiotza izan zan hoi, eta konpartitu aldan jende gehienakin hemen, alde zarren. Bueno, taska ze taska glam. Bueno, hasinanen Glamurrarekin. Taska hasinanen, Zerbeza botatzen hasi ginen da. Glam esan eta, Clara, ze moduz, Gabon? Ze moduz? Oso ondo. Gozatzen, Aste Nagusiaz? Bai, egia esan nahiko lasa, nik ja adin badaukat, bakizu. Bueno, guztiak daukagu adina. Hori. Batzuk gehiago, beste batzuk gutxiago, baina. Bai, gozatzen, baina atzo bertan erori nintzen muturrez aurrea kalean, osea, bai, gozatzen, esango dugu bai, gozatzen. Oporretatik etorri berri? Bai, Eslovenian egon naiz, oporretan, eta ederki pasada dugu, mendia, zoragarria, jaten, edaten, bakizu. Orain libre lanerako hasteko proiektuekin, hau etengabe, horren beste saltxatan, bituz, saltxatan zauzi ez hartunde, segurazki Javi saltxa gehi dauten gu baino, baina horren beste gauzarekin, Clara, nola dator ikastorde berria? Ba, egia esan udara lasai hartuet, eta beharranekan lasai hartzeko, baina bai, irailetik aurrei hasten geha, grabaketak, klaseak, abizbatzak, bakizu, betiko martxan. Eta, sukaldari batek, zu bezalako sukaldari batek,
esan nahi dut, kurtso hasieran nola planteatzen du? Irailean hasten da? Beitu, justo, Klara eta biok eginen hortaz ditzekien sartu aurretik ez edo. Guk nolabait planteatzen dugu beti, uztaila arte, kurtso edo temporada, ez? Askotan entzuten da jatetxetan, guretzako garaia udaran bukatzen da, ez? Udara bat irudielako dela horrelako hekatonbe bat, non jende pila etortzen den, eta gero berriz ere, hasten gara, baina hori da gehiago, jendearen mentalidad nola funtzionatzen duen, eta guk hori baliatzen dugu gauzak komunikatzeko. Orduan, garai berria noiz hasten da, ikastolak, eskolak hasten diren, modu berean, irailean hasiko den. Orduan guretzako gainat, beste proiektu bat ere jarri dugu martxan, Baskirri izenekoa, bertakotekarekin batera, amari zentzu gehiago ematen diona. Janari azkarrarekin, jokatuko dugu kasu honetan, bertako produktua baliatuz, lehenengo euskal, janari azkar katea nahi dugu bilakatu, Baskir proiektu edo kontzeptu hau. Eta martxan dago. Javi, lanien esango dugu, baina ze oinarrirekin esaten gabiltzerako hemen dana tradizio da, honen dana natzien eta mak erakautsitakoa, baina bertako produktu oinarrian sartuta, hizkuntza oinarrian sartuta, nonguek garan oinarrian sartuta, mundura begira, ez daulakon gauzen nazioarteko horik jatekue baino. Batzen gaituena horixe baita. Zer zu, oporretan guaine, janetaean dugu eharki. Horren bila jute azkenen, ez? Askotan herri bat ezagutzeko, kultura bat ezagutzeko modua, jaten duguna eta nola prestatzen duguna izan daiteke. Askotan ditzeke, amak, amonak eta bat eta beste, baina gubeti esan dugu, guri bertakoagatik bisitatzen gaituztela eta guk hori nahi dugu eskaini, nolaite, franja guztian, ez? Eskaintza mota guztietan, janari azkarrarekin, nolaite, jende gehiagoren gana iritsiko gara, produktu tradizionala Donostiko Aldezarrean, eta ama Tolosako kontzeptu hori gauzatzen du, baina ja, beste jatetxe mota bada kontzeptualagoa. Baina azkenean, uztartzen ditugu esparru guztiak, baina bertakoa defendatuz. Eta hori da nire ustez, lorpen gertuko horik gustokoena edo handiena. Gene horrek asetzen gaitu. Lan duina ere defendatzen duzue. Esan nahi dut, langileen edo bertan zurekin eta hor iruditan ikusten ditugu irudiak, Amatolosakoak, eta ez bakarrik produktua eta baserriak duen epizentro horrek sortzen duen guztia, baizik eta bertan lanean zaudete non lan baldintzak zaintzen dituzu eta hori ere gauza handia da. Ez dago beste aukerarik, egia da gauza beste modu batera egin direla, iritsi garen tokira, iritsi garela, modu horiei eskerragian ere, eta hori esan beharra dago, baina gure esku dagoela, egiteko dagoen lan horri aurre egitea eta gauzak beste modu batera planteatzea. Guk ordutegiak ezin bestean, gure 37 orduak errespetatzen ditugu. Edozeinentzako orain dela urte pila bat. Ostalaritzan Javi badakizu nolakoa den asuntua. Bai, eta gu hortik gatoz, baina guk ez dugu nahi jendea taldean erretzerik. Eta nahi badugu gurea ondo defendatzea, behar dugu beraie pozik egotea. Eta bezeroaren gana, joango badira erreta edo gogo gutxirekin, hori aurpegian ikusi egiten da. Eta filosofia oso bat, amaren izenin bazuz amak zaindu egiten zaita. Bagara konstiente, Javi, apurtxu bete, Klara, zeure ditze bai nahi izatera, aste nagusian egindalako alegin berezi bat bertako produktua bultzatzeko, bertako produktuekin egindako postuak eta daude. Bagara konstiente, ze garrantzitsua dan bertakoa 0 kilometroa, zeo zer gertatzen badan bebai munduan geuk izatea geurea, bagara konsiente horrena guztiarena, behar delako, onelako kanpainak behar direlako, bertako produktuak babesteko. Bai, azken finean eretzako oso garrantzitsua da hemengo produktuak konsumitzea. Hemengo normalean kilometro 0 erosten dut, normalean, saiatzen naiz. Tomateak hemengoak, igeldoko tomateak erostea, edo hemengo berdura, edo bai. Begira, lotuko dut, sos kantuen arira, saioaren arira, ze garrantzitsua den horrelako kontua berreskuratzea eta entzutea Dupla, J. Martina, gure taldeak, gure lurrean, gure kultura defendatzen. Orduan, azken urteotan egiten ari garen gure ganako lan hori ere, ostras, ez da bakarrikan jatekora islatzen dela edo trasladatzen dela, edozein esparrura. Eta nik uste, baloratzen dugula, lan handia dagoela aurretik. Kilometro 0 hor ere nabaritzen da, ez da? Gure kultura ere kontsumitu behar dugula, gozatu behar dugula, Sandraren gananoa, oraintxo bertan jakin nahi dut, non dagoen jakin nahi dut, eta norekin ote dagoen. Sandra, bakarrik ez zara gongo, ez da? Bakarrik ez nago ez, eta behitu zer daukadan hemen eskuan. Esan dizuet lehen egun gastronomikoa izan dudala gaur, eta horrekin jarraitzen dut. Eta gainera, hemen daude, Unai eta Fernando, aita eta semea, sukaldaritzan adituak direnak. Kasualitatez. Ez, itxon.
Itxoin. Eta eskatuko dizuet. Unai, zuk aurkeztu gaurko afaria, eta zuk, Fernando, probatu, eta epaile lana egin behar duzu. Bueno. Bueno, a ber, Gabon, bikote, a ber, aurkeztu gure gaurko afaria. Ongi etorri Donostira, nik hemen ikustetan dotena, hau da, probatzu. Nik hemen ikustetan dotena, hemen garian zikindutako ez dakit, bekapo doantzekoren bat edo, hola... Ojo, termino hori, Eta, bueno, ogitarteko bat, eta bai, gero ikustetan dut hemen, mazantzeko, alioli antzekoren bat. 3 kategoria, ez da lehena. Goxo dau, ze dio aitak? Igual, pizkat txiklea. Pizkat txiklea. Jan gehiago. Eta zuk probatu ere. Bueno, Javi, suposatzen dut entzuten ari zarela hau guztia, jakin ezazu hemen pasealekuan kompetentziarik momentuz ez daukazuela, baina amaran ojo, egon adi maila altua izan dela. Hortxe. Gaur amaran olioa, tinta eta irribarreak nahaztu egin dira. Hori bai, errezeta bakarra. Ongi etorri txipiro lehiaketara. Ze lan prestatu dituzue gaur txipiroiak? Tipula, piperberdea eta baratxuria rehogatu, tomate pixka bat eta txipiroian tinta eta beste misterioek ez da. Zein da zuen sekretua? Zueta eta ogia, hoxe da honena. Txipiroiak egin ditugu, nahi bali badaizote ikusi. Hombre, ikusi eta probatu. Ikusi eta probatu, bale ba. Zau gozo bero? Ez, una zai. Que noche más corta, que nunca termina, que ganas de verte. Aukerak badago hemen. Botaldi osue azukar moreno honeri? Gainan, bihotzetik ateratako azukar moreno, bai ez ona. Itxura ederra. Dagoaz, orain gure ordua, orain da. Aurrera, da sorte hone, Etxean egiten duguna ekarri dugu honea, eta gustatzen badima da, perfecto. Iraguziakik, honena egiten egin dugu. Eskatuko dizuet, izen bat jartzeko zuen platerrari. Hogea, ez dira. Zuen eskapazak, ez dugu, zertan pentsatu? Ez zuen pentsatu, baina importante. Bai. Izen bat jartzea, esan diate aurten eskatuko dutela hori. Ez dut uste. Bromia. Hey, Txipiron, todos los días sale el sol, Txipiron. Hemen dauzkagu hankatxo batzuk, frigituta, amodo txip bat, nahi badezu. Bai, probatuko, noski. Eskerrik asko. Oso goxua. Hora herria! Bueno, esan lehiaketek nola batzen gaituzten be bai, gastronomia lehiaketek tximinoiek ikusten gabil saltxan, bakarrik, tipularekin zer da hau? Oie ben ikusi jo, baina horren urten inbergaituzue biali guri erreportaiaikea. Ez da ideia txarra. Gu bidea otako txeo, gonbiatu biali lanea aurretikan, daztatuko dugu eta gero komentako dugu. Ez da ideia txarra. Plana honelako gastronomia lehiaketak be, ezinbesteko lekua izan dute aste nagusietan eta jaietan, herriko jaietan be bai, eta ze plan hona izaten da be bai, plater baten inguruen dana batzen garanien. Zaina izatea, azkeneko ze izatea, platere kasoikea, ze mundu guztia egotea, ja, jiji, jaja, tragotxo bat bestea, dantza, kantu eta bar, da platere kasoik ez digen, da, honek irabazi. Jan eta kantu, afalostie, paskalostie. Hori ezin da falta, Euskal Herrian beti bukatzen ditugu, bazkari eta afari guztiak abesten. Hori, eta ohitura hori behintzat mantentzen dugu batzuok, edo saiatzen gara. Hemen ere atzoa abestu genuen, Italiako kantak abestu genituen. Aizu, sopranoa, zuzendaria, Orfeo Txikin, telebistako izarra ja dagoeneko, zinean ere antzerkia denetarik egiten duzu neska. Komentatu du Javier Riberok sos kantak arriskuan, telebistan estandan ere egon zara. Zer, datorren ikasturterako edo eukiko aldugu Clara Mendizabal telebistan edo ze? Bai, soskantak grabatzen hasiko gea iraila bukaeran, 12 programa grabatuko ditugula jarraian, eta gogotxu aber ze herritaragoa zen, ze kantu bilatuko ditugun. Zer da honena esperientzia horretan? Ze berezia da oso, Neri asko gustatzen zait herritarrek daukaten harrera, eta herritarrek zenbat disfrutatzen dute bai gurekin parte
partekatzen eta bai beraien ondarea bilatzen eta berreskuratzen, eta hori oso polita da. Eta gero, proiektua berezia dalako eta ederra da, esaten gabiltz, kulturarekin lotuta gabiltzen danok hemen esaten, baina apurtxo bet, tradizioatik berreskuratzetik egon diren jakintzak eta bateentzat eta bestientzat baliogarria dana, eta gaur egungo forman eskaintzen, horretan zabiltzate zeuen lanien bebai. Bai, ala izaten da. Entzuten ez, hemen soinua, da guztia. Badatozela! Ezakit jarraitu, ezakit bolitzeiten, ezin dugun jarraitu. Bai, azkenan oso garrantzitsua da jarraitzea eta gure ondarea berreskuratzen jarraitzea. Ez azkenan, gu ezela, gure arbasoak ere aritu dira kantak berreskuratzen, herriz herri kantak bilatzen, grabatzen, partiturak egiten, Aita Donostia ibilizan, eta beste Donostia bezala beste asko. Orduan, guk hildo hori jarraitu nahi dugu, eta gu nahi duguna da azkenan, ondare hori ez galtzea, ez? Azken finean. Javi, eta amaren errezetarioa, edo errezetak, ama eta amonaren errezetak, berreskuratzen dituzu? Gu berreskuratzen tradiziotik asko jokatze dugu, satxak egitetik eta beste, baina badago Mikel Laboak esandako esaldi bat, pentsatzeko modu aldatu ziguna, eta arek esatezun, gu belaunaldi gazte bezala, ez gaudela salbu, gure belaunaldi, gure garai honetan, gure erantzun propioak betiko kontuei ematetik. Orduan, nolabaite, Mikelek esatezuna zerbaitetarako gaude hemen eta orain. Zerbait plantea dezagun eta zerbait eraldatu dezagun. Orduan, saiatzea, ikuspegi horretatik kantalari ez dugu esango, handienetik hartutako horrekin, sukaldean pentsatzen saiatzen gara. Zerbait berria uzten. Gaur, zorionez, zu artifizialak ikusiko ditugu guk laurok, aurreko urtean eskarlata ojara etorri zalako, eta izeak eroman zuena izan zalako hau, eta gaur adizuek begizeko ondo zabalduok, ero puntuak eta emoteko, baina orain, bete-bete eta danak prest daudenak ondartzen bebai, bertaratu diren guztiek dira, eta leder, ezaiguzu zuak hasi aurretik tita baten giro hortik. Giroa ikusten duzuen bezala, dena bete-beterik dugu, eta hementxe bi pertsonekin gaude, Andrea, azkar, zenolako plana egin dugu gaur, etorri zarete hona, eta ze? Zuak ikusi eta gero zentzezuzkoa eta berehala etxera. Etxera zergatik? Ze, bihar oporretara goaz. Oporreta? Bai. Nora goaz oporreta? Salamankara goaz. Salamankara, Raquel, nik dauka kaldera bat zuretzat. Salamankara behar doa bera, zu hemen geratuko zara? Hemen geratuko naiz, bai. Zergatik, gaur zerbait ospatzen ari gara? Hain naiz nire urte betetzea ospatzen. Zure urte betetzea, zenbat urte, galdetu alba dizut? Bai, 50. 50 urte, zorionak? Bai, eskerrik asko. Kantatuko diogu guztiok ezala, eta horrela xira mango diogu, bai edo ez? Venga, bagoaz, 1, 2 eta 3! Zorionak zuri, zorionak beti, zorionak Raquel, zorionak beti. Zorionak Raquel, eta hemen zorionak ere esateko hastia dago, Iaski eta Claudio? Zorionak Raquel! Sekulako plana ondartzan ospatzie, urte betetzie. Zu artifizialak, Javi eta Clara, nolakoa gustatzen zaizkezue? Nire urdinak. Lortzen zailenak dira. Baina hori ikasi duzulako hemen, Hemen ikasi duzulako. Nik esan dio lehenago, eta esan dit esan ingoen. Esan diot, urdinak. Zaila eta hori baloratu inberda dugu. Baina zarata, kolorea, formak, ritmoa... Ni txikitan eharrik jenun, daldeik jenun. Ez zen baina orain, iruditzen zait, ikusgarriala. Ez dut ulertzen, orduan... Orduan, goza dezagun, Adi askotan irabazi du lehiak eta Peñarrojak goza dezagun.
suak ez ziren hain ondo ikusten azkenetan, baina ikaragarria izan da, ze ritmo, ze zarata, ze ganorarekin etorri diren. Bueno, txalo zaparra de metxe guk platuen eta seguru ondartzan ere jendea zoratzen, eleder aurrera. Hemen ondartzan edo aipatu zu bezala, bai, begia esan, jendeak txaloka hasi da, oiuka hasi da, eta nik ere flipatu egitut benetan, egun hauetan ikusiutan, onenetakoak izan dira, ez ezatearen onenak izan direla, nire ustez. Oso, ondo, bueno, oaitik nervioekin gaude, batez ere, traka izugarria izan da. Javi Rivero. Iñek puntan, Iñek puntan. Baina, dardarka. Puntuazio txikia eta puntuazioa, mesedez. Amarrekoa, nire ustez, emozionatu gara benetan, ostras, miresmen guztia horrelako lan egiten duen taldeari. Oso, ondo. Clara. Su artifizial oso eleganteak iritzezkit, oso izugarri jurtu zaizkit, eta nik 9,8 bat mango jo. Bai, esaten egon gerralako forma horiek beti goitik, bueno, ikaragarri zua errak izan dira, momentuz onenak esango dugu bai, bederatzi terdi bat bai, bikain bat. Bikainak izan dira eta nik uste dut denetarik eskaini dutela. Boterea erakutsi dute, bai kolore zaleentzat egin duten kolekzioa, baina baita ere zarata zaleentzat. 10 bat nire partez. Salto que egon zara, Claudio, amar izan behar. Clara eta Javi, beti da placer bat zuek ikustea, beti da placer bat zuekin egotea, eta asko miresten dugu zelan egiten duzuen, batek eta bestiek segi horretan, indartzu, eskerrik asko etortzea. Eskerrik asko. Bueno, musika kurtsu bat guk agurre esateko, besteak beste gaur Janus Lester Saguesen, Merina Gris, Bengo Flamenkan, Donostia, aste nagusian sartuta, etorri guztiok, Donostiara, musi bat. Errarte! Guztiek erantzuna